Irratizale lagunak, gogoz gaude irratsaio hau egiteko. Sorpresa asko prestatu ditugu zuentzat. Ahaztu egin zaigu gure izenak esatea. Egia! Gu Bihurria taldea gara. Ni Gorka naiz. Dantzari fina eta perretxiko biltzaile ona. Ondoko mikrofonoa Iñaki Eskiazen eta paradapentean Trebea. Nesken artean, ni Lur. Biolina ikasten gogorrari da eta musika entzule bikaina. Eta ni Andrea. Abestien letra gehienak dakizkilen abeslaria. Eta hemen Tamara, gelako idazkari fina. Nitaz ezaztu, ni ilargi naiz. Gurera eta untxi zaintzaile arduratsua. Beno, ez da inor gelditzen esan gabe. Beraz, orain, morea jartzen hasiko gara. Prez gurekin hau korapiloak eta asmakizunak entzuteko eta asmatzeko? Urtean behin baizik soineko aldatzen ez duena. Adi badoa hurrengo asmakizuna fu eta fu. Pizten du zer da, berriro errepikatuko ditu fu eta fu. Pizten du zer da. Hau korapiloak, magabegaiga, lagabogasega, zaizoi bele, armatiropun. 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 Zin dut gehiago. Hau korapiloa esango dut. Tza, pasatzen dut erratza. Te, gela nago garbitzen. Tzi, mantala dut jantzi. Tzo, zikindu nintzen atzo. Tzu, tantzan, patzu. Kizunak asmatu ez duzuenentzat pista batzuk emango dizkizuegu. Asmakizun baten erantzuna animali bat da eta bestena berriz zuaren inguruko tresna bat. Horrela ere, ez badituzu asmatzen? Gure gelara etorri eta pista gehiago emango dizuegu. Asmakizunak bukatuta literatura txokora guaz. Beldurra pasatzeko prest zaudete? Hor doa guk aukeratutako ipuina. What good is melody? What good is music if it ain't possessing something sweet? Ooh, it ain't the melody, it ain't the music. There's something else that makes the tune complete.
It don't mean a thing if it ain't got that swing. Do-wah, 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 do-wah. It don't mean a thing. All you gotta Eta zugea. Aralarren, Ormazareta izeneko lekuan gertatu da hau. Artzain batek bere hartalea larre horietara bazkatzera zuela, ustekabean zuge kume bat atera zitzaion. Polita eta atsegina iruditu zitzaion. Bere txabolara eraman eta gaztangazura edaten erakutsi zion. Ordutik aurrera, egunero ordu jakin batean, txabolara etortzen omen zitzaion eta artzainak gaztangazura ematen zion edateko. Udazkenaren ondoren, hotza eta eguraldi txarra iritsi zenean, artzaina mendi gainak utzi eta haranera jaitsi zen artaldearekin, baina sugea etzen ahaztu artzainataz eta udaberrian Ormazarretara bueltatu zenean txistu egin eta berehala azaldu omen zitzaion sugea jatekoaren bila. Horrelaxe urte batzuk pasa zituzten, baina halako batean artzainak artaldea saldu egin behar izan omen zuen eta Aralarrera igotzeari utzi zion. Urte mordoxka bat ondoren artzaina lagun talde batekin mendi buelta bat ematera joatea suertatu zitzaion Ormazarretara. Ingurura bertan zeudela horrela esan zien lagunei. Baiez monstro bat agerrazi? Lagunek ez orben zioten zinetxi bat da artzaina. Oian txistu luze bat egin zuenean hau agertu zen. Zugezar izugarri bat. Artzaina laguntzarraren gana konfiantzan hurbildu omen zen, baina sugea gaztangazura ikusi ez zuenean artzainaren gainera salto egin gorputzaren inguruan bildu zitzaion eta itxo egin zuen. do-wah, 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 do-wah. Txarra izan zuen artzaina. Eta sugea berriz mala partatu bikaina. Egunero gaztangazura hartu eta azkenean urtainetan artzaina hil. Holakoak hobe parean ez edukitzea. Ostera, guazen denok batera, olerkiak entzutera. Doktore atera zego argaztena ala jaina. Escucho beko dute kriskitin krasketi. Escucho beko dute kriskitin krasketi. Haizeak iribiltzen dabil mariziki. Ala morena dabil mariziki. Escucho beko dute kriskitin krasketi. Agur udazkenean zuaitzari, elurrak ere bai udaberriko eguzkiari. Etorri eta joan jaio eta hil, gure mundua biribil borobil biraka dabil. Elurra beltz eta ikatza zuri, odola berde porrua gorri, egia gezur gezurra egi. Metro bateko sudurra hasi zain niri. Urdinaren postetan txoria kantari. Aizeari musuka dantzan larra sabi.
argi eta kolore osai eta bizi. Udaberri goizeko bale zoragarri. Semaforoa kukuka, 3 kolore eduka, anbulantzia oinuka, niuka, motor beltza orruka, brunka, auto guztiak barruka, fiuka, ilargia kuluka, eta maite bituak buzuka. Eraztuna, doinuak tinkatzeko urrezko junjuna. Hala morena, urrezko junjuna. Beraz bagiraren zatori eraztuna. Beraz zuzena dugu begiaren lagun. Behar zuzena dugu begiaren lagun. Itxas gaina oinu txiki igaro dezagun. Ai, igaro dezagun. Behar zuzena dugu begiaren lagun. Hiru olerki hauek guri asko gustatu zaizkigu. Espero dugu zuei ere gustatu izana. Lehenengo biak Jose Antonio Ormazabalenak dira. Eta bestea berriz Zabaletak idatzia. Nik Atxilondoko liburutegitik Ormazabalen ipuinak asko irakurri ditut eta asko gustatu zaizkit. Paper artean abesti zahar bat dugu. Soy abesteko. Donostiako 3 damatxo du izenburua. Zuek ere saiatu gurekin abesten. Ea zuen ahotsak guregan etortzen diren. Prest! Damatxo, Donostiako 3 damatxo, errenterian dendari. Donostiako 3 damatxo, errenterian dendari. Josten ere badakite, baina ardoa edaten hobeki, eta kriskitin arroza klabeli. Ardoa edaten hobeki. Donostiako gaztelupeko sagardoaren goxua. Donostiako gaztelupeko sagardoaren goxua. Antxede edaten ari nintzala, hautsi zitzaidan basua, eta kriskitin arroza krabelin, basua kristalezkua. Donostiako neskatxatxoak kalera nahi dutenean. Donostiako neskatxatxoak kalera nahi dutenean. Ama piperrik ez dago eta banoa salto batean, eta kriskitin arroza krabelin, banoa salto batean. Primaverako liliak goizi
bizik ziren loratuan. Urte hartan gertatu zen, asko erramu baino lehen, gaituzte ezkontarazi. Oso gustora gaude zuekin uinez uin irrati saioan, baina agur esateko garaia iritsi da. Zu abi irratsaioa berriro entzun nahi baduzue eskolako blogean zintzilikatuko dugu. Buruan itsatsi blogaren helbidea www.pedromariaotanolhi.blogspot.com. Agur, hurrengo arte!